Elgoibar 675. urte hurrenian, ekitaldi desberdinak antolau ditugu, eta hauen artean atero dugu esku horri bat, Elgoibar 675. urte hurrena gure herriaren sorrera. Esku horri hau banatu ditugu ikastetxen artean. Eta esku horri hau egongo da jendia hartzeko atzen, udalaren bulegoetan. Zergatik atera dugu esku horri hau? Argi dago gaur egungo umiek ez dutela ezagutzen zer da hiri gutun bat. Orduan nahi gendun trasladatzia zer dan, zelan errege batek, kasu honetan Alfonso XI, baimena eman zuen herria sortzeko, Elgoibar sortzeko. Eta azkenian hori da hirigutunian jasotzen duena. Orduan, pentsatzen dugu inportantia dela gure umiek historia hau ezagutzia. Orduan, hemen jasotzen da alde batetik zer da hirigutun bat, bere berezitasunak, eta zelan ezin gendun sartu hirigutun osua, QR bat dago esku horrian, eta mobilaren bidez jendeak edukiko du aukera ere hirigutuna ezagutzeko, irakurtzeko, eta hor dago. Beste alde batetik, aprobetxatzen esku horria, Pello Arrieta eta Javier Elorzak esan ziguten oso interesgarria esango zala sartzia zeintzu zian Elgoibarko mugarriak. Eta orduan, sartu da plano bat eta hemen agertzen diaz hainbat mugarri, Elgoibarko mugarriak. Eta pizkat hau da nahi deguna zabaldu herrian, batez ere gaztien eta umien artean, emateko ezaguraztera zein izan zen gure herriaren sorrera.